haitea, espero dugu. Asko luzatu bade bera. Hasiera emango digu emanaldiari. Txalo beroa.
Egiptoko eta matu batzuk eskainiko ditugu. Hasiko duten zarete, txalo bat denei. Batean Angelek begonia duela, bestean begoniak Mikelik osairuak osatu diola. Beti badut zerbait elkar pikatzeko. Gurasoak askotan haserretzen dira. Oraingoan Maren txanda da. Ikuko prenion nago. Mikel deitzen dio. Hau, klasean zeiren lasai asko. Begonia,
neska harinari joan da zukaldera. Zer nahi zenuen, ama? Amak, umearen aurraren kotxean nuen galdetu du, eta puskatuta dagoela erantzun dio Begoñak. Mira, nola dago, hori berrien hasi beharko diozue. Baina, ez dio, sartu, bera egin du. Kotxea gabetu bezan eta barbarian sartu du. Orain, dantzatzegoaren nahiak ikida. Dauakoek, izpiuko nestia dantzarko dugu. Azantaiak dugun, aurrera gure Amerika berria.
erditu zen guardian zegokaberoa zion buru zerraren. Aurrean bat atorrelako eta altzan olen bilen. Eta baitekan pasaterakoan esan ziren. Hoxe da txakuzo polita, nola duzena? Pitxika, pitxika, bai zerredo bai, pitxika. Konzertatu egiten dago ikuta izita. Baina denago hirukoek indartxina dantzatuko dute, aurrera dantzari gaur. Dindango, lolo, dindango, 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 lolo, dindango, dindango. Ela, orela, ela, orela, ela, ela yo. Ela, orela, ela, orela, ela, ela yo. Shabiwa, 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 dindango, dindango, dindango. Orain, antzerkian txango da. Hiru hauek, hau desastrea. Antzerkia esaniko digute. Ziur ez da desastrengo.
Gaur irrataren bisitagu. Ekintzo, bestela arrazak zigoteko. Kaixo lagunok, hau mito bat da, eta lasai hitz egin behar duzue. Azaitzezke hori, egin protokola bat, bi, hiru, lau, bost. Ez da bestio, nork egin nahi du? Ni! Zagokiena, oso itxutxoa da. Nola da zure izena?
Javier